Zazpi urte igaro diren arren, Remiri ez zaiolako, beste edozein biktimak bezala, benetan merezi duen aitortza egin. Bilauak edo eroiak, esango du historia, epaitegitatik kanpo, behar luke hilobiak, espetxetan eizegaretan, ustekabeko tirokeretan, eraixiak eroriak. Minak ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria. Eguzkiak kurtzen du goian, gailurretako elurra, uharkada jausten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Azkenean, egia, justizia eta aitortza eskatzen unaiek ondo esan duen bezala, Remintzako. Uztailak 31 hartan, zein izan zen kadena emandua nahi dugu jakin. Zeinek hartu zuen erabaki politikoa furgoneta guztioik bilaguna bialtzeko. Eta zeinek exekutatu zuen Remikin indako zea guzti hori. Nork erabakitzen ditu gorpuen kategoriak, nekez galdetzen du Aristiak, zerrote du. Zergaitik dago omenaldia, jaiegitarautik kanpo. Zergatik ez da alkatetzatik aitorpenik aterako. Impotentzita mina zergatik bihurtzen da negar malko. Egiari zor elkartu gera, ta maite zaitugulako.